Kaixo, gaur txiste bat kontatuko dizuet. Espero dut grazia ematea. Andereñoa eta Jaimito. Galdetzen dio Andereñoa Jaimitori. Jaimito, Jaimito, igeri egiten badakizu. Eta esaten dio Jaimito. Bai, Andereño. Eta non ikasi duzun? Uretan. Gaur txiste bat kontatuko dizuet. Zer esaten dio pareta baten beste pareta bati. Eskenean ikusi gara. Zer esaten dio semaforo bat beste semaforo bateri aldatuko nahi. Zer esaten dio zuhaitz batek beste bati. Hemen utzi gaituzte plantatuta. Kaixo, gaur txiste bat kontatuko dizuet. Jaimito bere amonarekin joaten ziren supermerkatura. Eta bidetik Jaimito hartu zuen txanpon bat. Eta amona esan zion. Jaimito, lurreko gauzak ez dira hartzen. Gero supermerkatuan amona erortzen da eta esaten dio Jaimitori. Jaimito, Jaimito, lagundu. Eta Jaimito esaten dio amonari. Baina amona, lurreko gauzak ez dira hartzen. Kartzelara iritsi den berri batek esaten dio beste bati. Zu zergatik zauden, ez didatelako ateratzen uzten. Esaten dio hortzeko eskubia komuneko paperari. Batzutan antxada daukat eta papera esaten du, bai, ziur zaude. Ni Luka naiz eta gaur txiste bat kontatuko dizuet. Zer esaten dio harri bat beste harri bateri. Bizitzazu jogora da. Esaten dio Jaimitok bere aitari. Aita, aita, telebista ikusi dezaket eta esaten dio bere aitak. Bai, baina piztu ez. Ama, ama, eskolan Terminator deitzen didate. Eta zuk zer erantzuten diezu? Hasta la vista, baby.